Etorri gaferrira da konturatu ga doainik dela. Así que... Doinikoz. Bueno, egin dugu ja joan etorrixe barkuen. Eta neutzako, Manhattaneko eskalaina ikusteko modu berena da barku hori hartzi. Oin gure plana da, hartzea Brooklyneko zubixe, gurutatzie eta Brooklynera joatie baskaltzeko. Hemen Downtown Manhattaneko plano bat eitzen, da ikusiko duzue, 3, 2, 1... Gauzen Brooklyneko oso baten, eta hemen mundu guztizea judioa. Daut dana hebreoz idatzitza, eta mundu guztizea juten da ortodoxo moduen, kapela gazta hori. Da oso arraru. Etorri gara Williamsburgera, eta topatu dugu leku bat nik ezagutzen nebala, ikusitza aukerako ja YouTubeen. Eta da, dauketela beigolak, baina koloreztako, Eta haitu sartu dago. Hala! Arre, nahi probatzera? Hombre, se puede, raro, Kosuda baina raro, Bitxu zelako paisaje ikusten da hemendik. Bueno, gaur ja grabatu dugu biergendun dana, kriston paisaje ikusitu, kriston bistak, kriston planak eta ditugu, da on jago joz hotelera, zapatia jantzi, eta azken aldiz korrika itxera, ze ondino konstote esan. Baina biserria New Yorketik bagoiz.